proba una ben karajilua, eta ulertzen dut oin, zaitxe jende gartzen dago goizetan, tu, jota hona dagoela, bueno, ojo, eta impresioa beho etxe bizitzatari gertu da, cabrón, esto es algo gastatarta berro girotan, ya, no izan sabela, es el arte más efímero del mundo. Total. Que luego se convierte en caca. Vale, opa. Moztu, zatitxo bat. Ja, bazkalduta, jungoiz. Ba, gozaldu beha ez dut aspaldi. Ez? Ez, horrekin ez goizien aukela erosketa batzuk eta itxeko. Eta... Ez teko saldu? Bai, baina... Amarterretan gozaldu bat, berandu baten. Ja. Ba, hartu momentutxo bat esan dut, ba. Arrekarri plata. Otaik. Bittor Barandiaran sukaldaria da. Txikitatik gustatu izan zaio sukaldearekin zerikusia duen guztia. Zara sukaldien eta? Bai. Zeitzazu, zein da zure espezialidadia? Ba, postria. Goi mailako sukaldeetan lan egin du. Arrea jatetxean esaterako. Eta orain, Bittor Kas bezala da ezaguna. Sare sozialetarako sukaldeko edukia igotzen du. Zego saltzeko ohitura dokak? Normalen kafia. Kafe amerikanua. Bakarrik? Bai, ez da oketek itxen gozea hundirik goizetan. Zergatik? Eta ez dut itxuri hartu, umetan ejaten guztetan, gaztetan ez dute... Baina, gozari ez gustatzea krimen bada, Aste burutan, dauketen apurtxoa denpora gehixau, jaikitzen hasta apurat preixabarik bai emutentzat, Baina asinaz etxinitzen kefir bakitu zean. Bai, ni badakat. Erregala duztie... Txanakat, mustrua. Bai, hori da. Ba, txikitxu edan iria ondiekan, Bai. Eta hori apura frutapurotekin tolan... Ni maideri oparitu nion kefirra, baina... Ilin jako. Uste ez dula jaten. Aletuko jo gero. Eta zitzen duzu, beti esnia eta bota eta... Bai, iten dut... Gauetan hartzen dut. Gero esnia berritu, eta frigorifikoan... Frigorifikoan itxen duzu, Bai, eta hurrengo... Eskidez usten frigorifikoan sartu esko itxen dara. Ez da hil. Ez? Osa, esniakin frigorifikora. Bai, ez da hiltzen. Da, kontua da, Lokartu itxen dara. Suabeagoa. Baginen fermentoa da. Temperatura bajuetan... Hori da. Bera aktibidadia baju itxen da. Suabeagoa atatzen da. Eta... Bolara egaukin itun, frigorifikotik kanpo egitekoak. Bai, nik horri itxen dut, kanpoan itxen dut. Gorxeagoa da, hola pixka fuerteagoa. Mikatza hau egal puntxo bat, ez? Bai. Eta denbora gehiagi guztazu alkoholata da natatzen zaio. Bueno, gozari bat de puta. Hola egun azteko. Aurrekoen inbiot eskontza bat oinu dan, kainien. Eta hitz egiten eskon gaiekin, eta ez austia, bitxar, gure bitxia, menu Nestor, bakitu zen, Donostiko Nestor tabernia. Itxena bila txuletak, tomate eta piperrak. Eta ez austia, eta gero posterako guztako bakik unitxea, kafe indio, ez da izaitzeratzen, eta zeintzen betzen esan, eta karajillo bat. Eta horren esan, baina kafe itxenten goizien, ingot proba bat, karajilloa zelebertzen den. Eta baina ez dut hartu bier, porque goizetan ez temeraz karajilloa hartzen, ja. Proba una ben karajilloa, ulertzen dut oin, zaitxe jende gartzen dago goizetan, tu, ba, jota hona dagoelako. Alkohola kendu itxentzazu, baina, karo, igual ez da gomendagarriena, goizetan egunon, pa! Lehenengo gauza. Karajillo, tío. Eta, orduan, iti duzu enkarguz bodak eta olako gozak? Ba, ontsa zibinaz. Indoien ja maika urte, etxetik kanpo, eta proba dia etxera bultateko gogoa. Etxia berozio deskoitzan, horren nahien pagetan, hipoteka bat, eta alkiler bat bizintzeneko esala mungian. Horren soldatan erdixo bategaten, etxe bizitzan. Todo esto, etxe bizitzen asunto da bela, vamos, una puta vergüenza. Horriblea. Es que lo chaval bueno, zarautzen bizinez. Bueno, ya zuri animo. Eta zarautzen bizinez, hori, zarautzen beti bakizu, karambola bat tokatzen bat zaizu familian, edo zarautzarra balin mazera, eta bueno, pues hola, pues igual ala ere zaila da, ala ere. Bai, eta oinazaten da lokalak inbida biela etxe bizitza bizutzeko, eta zeugu zu bizitzen garaje baten, derrepente gaztia. Claro, ez dakit. Gaina, ni oso eskorran naiz honekin, gaina, zentxazio ematen dit, hemendiko 30 urtera arazo berdinen inguruan hitz egiten gogala, espadegu zerbait egiten, desde luego, etxeak egitea ere ez da soluzioa. Kontua da nola... Regularizazio, bat. Hori da. Baina eski lehenengo irabazliak, derruxa jarri bidera dagoen gentia baldin bada,
zela jarriko txau limiteak. Etxe bizitza ezin da izan inbertitzeko, ezin da izan espekulatzeko. Gure gonzo espekulatzia, punto pelota. erosi tortillak ez espekulatzeko, jateko dira. Bueno, ojo, tortilla presioa behon etxe bizitzatatik gertu da. Egia, arrautzan presioagatik ez? Gazta tarta moruen. Gazta tarta bat oin berroi erotan erosten duzu. Egisa nik aurrekoen inabuela gazta tartak inbitza deskontza honekuei, eta inauen eskandaio bat. Eskandaioa da, jartzen duzu ze produktu biozun, ze presiotan dauen, ze materialitzen duzun, eta zenbat dan kostua gazta tarta bateko. Eta gero horitzen duzu bider bi edo bider hiru salmenta presioetatzeko. Kostua, zauen 12 eurotan. Gazta tarta bat. Porque jartzen zu, akixien merkatua gazta tarta bela modan, gazta krema saltzen zuen enpresak be, presioa gora. Igual 2 litro gazta krema da 8 euro. Eta hori nila gazten zara, nundi datorre... Ez? Kabron, zato ez da zu gazta tarta berroi eurotan, eta ja. Baina, bueno, hori etxe bizitzan ez dut uste holandanik, Etxe bizitzan erosten duzu eta gure zuen negozio. Jendeak inbertitu den du etxe bizitzan, eta hori azkenen belaunaldi oso batek inbertitu du etxe bizitzetan, edo lokaletan, edo bestean, eta, karo, orain tokatzen danean regulatzea, Komeriak. Bai. Zezan berrizun, sukaldari. Bai. Txikitatik bokazionala da. Txikitxotan afizioa, eta oin ofizioa. Eta nolatan afizio hori, nondik piztu zan hori? Zeinek piztu zizun, suposatzeta askotan hitzein dizula hontaz, baina beti dago, ez? Beti dago gar bat, gero zua pizteko erabiltzen duzuna. Baina azkenien uste dut Euskal Herrixak ekibola suerte bat hau daukena, ez? Dela mai inguru baten biltzeko oitxura, eta mai inguru hortan sortzen dana, ez da beste ino bezen sortzen. Eta orduen niri umetan guzta baten asko jatia. Ez da gizan mai inguru baten negoti guzta baterako, edo kari janarixekiko nauken harremana zelako, eritzen umen miko bat, ez? Guztu jaten ez da gizan, jaten abandanetik. Eta orduen, zan, zelingo tortilla patata umetan ja, Eta orduen azten nintzen guzti, baina gero urtetak jaten txarto, eta zaten, hau hobetu inbida, orduen beti hobetzen, eta ja osa momentu da esan abela, nik ustot sukaldaritza dela nire ibilbidea izen bidana. Eta etxean zer esan zizuten? Etxean animo zuten asko. Bai, Bai. Ama oso sukaldari hona da, eta beti zen dugu oso gustoko sukaldatzea. Eta aitza oso jatun hona. De hecho, portan faten gintzen nien, beti fan izan gare kotxeakin, furgonetakin, Europatik zier. Eta aitzen gitxun bi gauza nagusi moten, bazala gazteluak ikusi, nire jatela guztetan, eta gane jai ez. Eta bestea zan bertako gastronomia probau. Orden beti hauken lista bat, jamer dago ez dakiz lekutan, eta kortenaz behin, Irlandan uste dut zala, gaztelu bateko bizita baten, itxezakin lako performance bat moduen jendiakin bertako ofizioak, amairu garremendeko ofizioak edo erakutziz. Eta zauen etxe baten barruen, andra bat, jarritxa, gazta tarta bat ditzen. Zagarra zuritzen, eta gazta tarta bat ditzen. Eta etu nintzen nire etzen hauen. Benzi de puta madre. Osa, dago jendia soldau izaten. Hiltzen, burrukan, beste batzuk lanien ofizina baten, edo lanabesak lurrian, eta dau tipa hau. Etxen jarritxa, zagar tarta bat ditzen. Hori da, nietako, izango esan laniko. La hostia, porque gero gaina janin zeike, jarritxa, gero sukaldaritza ez da holan, gaur egun ez jarritxa eta hori, baina bentsagaten zeleikela lanbide oso politxu bat. Aipatu ezu elementu kulturala, ez? Sukaldea, ez? Sukaldea elkargune bezala, maingurua, ospatzeko norbait jaio dala, norbait hildala, norbait ospakizun bezala, ez? Eta egia da Euskal Herrian badaukagula ohitura hori, ez? Mainguruari ritual modu batera, ritual modura ulertzeko, ez? Eta horti datoz bai elkarteak. Bai, totalmente. Elkarteak, eta hona zer hori, jabete horietan elkartetako enbioten enpresa moduko bat, proiektu txiki bat, eta apur bat informazioa batzen azteko, inoetzen ezagutzen ditxun sukaldari referente batzu elkarrizketa batzuk. Eta batek esan zuten, zen nik izaten hotzen, gaur egun elkartetan gazteok ez du sukaldatzen. Eta zer usten, bitxo ere zaiotu horren aurka eze behitzen, zazkenen elkarteak die gizartearen reflejo direkto bat, ez? Oindala 50 urte, jota matxistak ziren elkarteak. Ezin ziren emakumeak sartu, umeak bakar izan gizonentzako ez da gizarteak moldatu inda, elkarteak moldatu indie.
oin sartu lezke emakumeak, gehixenetan esango naukenik, nintzen nire inguruen dauzenetan, bai. Bai, gurean zarutzen ere, bai. Gainera inungo arazo barik, kumiak be bai, asizan zukaldatzen geixau, eta oin de repente, ez da zukaldatzen egin beste. Ja geixau, kartzeko lekuak moduen, jateko erateko, baina kanpote ekarrita. Nik esango nizuke gure sozietatean adibidez, gure elkartean, atxitxan partetik zetorren hori, zarutzen, atxitxa eiztaria baino, eibartarra eta armeroa zan. Eta orduan arkaitz bendi, ja, bere sustraioiek eiza eta arrantzai sustraia galdu ditu, baina gure sozietatean esango nuke gehienak sukaldean. Ez que zu ez arauztarra zara, Bai. Kostaldien nik ikusten dut, barnealdekin konparauta mantentzen duzuela ondekan bat ez elkarteetako kultura hori. Eta hori nola ulertzen da? Ba, ez dakitxe esaten zein dan erantzuna. Gusto dela apru bat herriarekiko daukotzuen harremana, edo itxurak, edo... Kuadrilan beti elkartera. Bai, gaztetatik, eta gaina sukaldatzera, Bai. Hasieran okerrago. Gero pixkanaka hobeto. Basakotzen zinek erakutzi edo... Bai. Gertez, nik beti etxean ikusi dut hori beti. Amaren daitaren aldetik. Baina, eta bueno, gure ospakizunak beti izan dira elkartean. Urte betetzeak eta beti begira ez, aitak nola egiten zuen, tiamertxek ere bai, izebak eta barrez. Eta bai, ez dakit, gu kuadrilan betidanik erali dugu elkartea. Zorionez arautzen elkarte desente dago, eta batena espazen bestearenean. Baina beti sukaldean, Bitxu. Bai. Gurien be, zaiatzen gare, egitxe da beti faten garela, ez dakit, betiko gauza batzutara, eta askotan gauza batzuk erosi, igual tortilla batzuk erosi, inkluso bertan inbiarrian, eta beti dau pateta ordo jaspiko, gure kuadrian pateta ordo jaspiko die kuadriako bat gehixan moduen, beti dauz. Eta gero zaiatzen gare itxen, igual, principala, baldin bau parrillan bat edo bai asko parrillan, edo laba, bai olako gauzak, baina ez dauz, errezeta bat, venga, ingo, kaio batzuk, ingo sose saltza berdien, ingo arrainen bat, ez uste dut ez gula gure gaztetia diru asko. Bueno, zu kuadrilan egoteare lujo bat izango da, ez? Bai. Zu esplotatzea kuadrilan. Ez dut eukiden pora asko, lagunekin egoteko, nahi zukalda izenaz, eta zantzuten gure amaika urte nahi kanpuen. Orduen etortzen nintzen esan igual aste arte bat, eta lagunai erdi behartu, hemen nahuela, ingo hor bazkaixa, venga fai pasaratxue, segurak David fabrikan lanen, orduan guziko xeiretan asko gora, lanea fateko. Bestatuk gabez faten die, kamarretan, lanea sartzen die. Orduen kuadriana batzi oso zaila da. Honena da hori, azaldeko saspietatik, gabeko beratziak arte batzia. Azaldu proiektua, venga. Proiektua, un poco de publi. Publi, total. Igual beteko ardauko bat txintxinitxeko eta... Bai, publizitate pixka bat egingo diogu. Orain, Bittor Catering bezala, elkarte gastronomikoetan sukaldari zerbitzu eskaintzen hasiko da. Ondo ulertu duzu. Lagunekin elkartu, Bittorri deitu, eta berak prestatuko du bazkaria edo afaria. Proiektua da, basikamente, hasi nintzela nire kabuz marka bat sortzen Bittorkaz, deitzen dena, Instagram eta lan, hasiera baten nire izan alako Bittor barandiaran eta jendia izateko nire estarma euskaldu nahiko erratxezalako, baina kanpotarrei erakusteko zein nintzen edo, elkarrezketa bat sortu izan kasi, izan amuteko. Horten sortu nintzen pegatina batzuk, eta gero poliki hasi ditzen, nahiakin bideoak itxen, eta politxo ezaguna izaten marka hori, eta jendia hasi jaten betikoa esatzen. Nezin goztazu elkartien bazkai bat. Noiz, eskondu itxenaz, eta ez dut gure itxeak izton eskontza bat, gure itxe familiak intzozi, ingoztazuzuk eskontzia, ez dakize? Ja, enkarguak. Eta horrek urtien, tontamentien, initxun 2 eskontza, izisa dana batu da 200 piku pertsonakin, eta gero pare bat kata tabernatan zerbezakin, eta nire markakin aurrera. Eta orduen esan, uste dut kalkulo azkar batzuketan nintzun, eta esan hauen, zein hauen eki egun bat bez, oporretako, esan zaitxik ez dugu jolasten dana karta ontara, eta elkarteak badiela handikan erabiltzen dien leku bat, igual ja ez diena lehen moduen erabiltzen, sortzen duen kontsumo modu berri bat. Dala, basikamente, nik fatenaz zure elkartera, tal kuadrilla baten dako, normalien, eta gaitzen zuen menu bat. Menu adaptau bat. Bitu? Bai, nahiko ondo. Topa, horregatik. Proiektu nizena esan zutez? Ez. Da Bittorkaz.
catering, Bitxor Casterin. Bitxor Casterin. Bitxor Casterin. Apuntatuta. Osa, erreixago akorretako. Vale. Hemen zure kamara hau da. Bitxor Casterin. Idatzi, deitxu. Deitxu ez, porque ez dela jendeak hartu nien mobila. Instagrametik, DM bat. DM bat Instagrametik. Jarriko dugu Instagramaren informazioa. Bitxor Cas. Hor dago, ja. Hemen dago. Bai, hor dago. Bai. Primeran. Elkarrizketetan hemen amaiketako aiten dugunean, beti egiten dugu aldera bat arpidunentzat. Ulua, gure Davideak, dauka arpidedun kopurutxo bat, eta beraientzat egiten dugu espreski galdera bat. Vale. Galdera komplikatu bat. Normalia. Edo badaka punto bat, ola nahiko zaila. Vale. Eta galdera da. Galdera hau, arpidedunentzako da soilik. Erantzun hau, arpidedunentzako da soilik. Ulua, arpidedunei esker egiten dugulako. Ulua babestu nahi balin baduzu, sartu patreon.com/ulua helbidean eta lagundu. Ketchup eta lako saltzak? Ez. Mostaza gustatzen. Niri bai. Asko. Bai. Eta mostaza lenguan adioz iparralden izan ginean miarritzen, eta mostaza dena zen, mostaza desberdinekin. Nik uste dut, segun zure ezagutza kulinarioa, goruntza doinen enean, mostazaren guztua doela goratau, eta bestenak ketchup talan berutza. Salsa barbakoa nik izin dut probau. Nei etzai gustatzen, berez. Betzatak gat, pizza barbakoa, talako mobiak esatuzula. Etzai gustatzen. Hori bera txarrikeri bat ustez. Bai. Baina mostazak eta lan uste... Mostazaka punto bat... Pikante punto bat. Bai, tipo wasabi, da pikante bera, ez? Mota bera. Bai, horrek die tipo rabano eta alako mobidak, zen die semillak edo die sustarrak, wasabi tolakoak, eta die pikante bat estean txilek eukileken kapsaizina mobidan pikante hori. Die askoz ben asalauak, agokuak, degie pikante bat... Ni pikante hori asko gustatzen. Bai. Eta... Tipo rabanitos, olako movida hori. Horrekin zutzatea nio bat egiten da, ez? Wasabia normal ez da wasabia izaten. Ez dakit esaten zedan. Normalen wasabia da, baina uste dute wasabi zutzaten edala rabanituekin. Hori da. Itzen dan movida, bai. Hori da. Baina hori guztatzen zait. Eta hori miarritzetik ekarren dituen batzan kurriakin. Nabitu. Mostaza... Oinen ez akoratzen zek. Mili mostaza. Bai, ez dakit, baina oso ondo zion. Eta gero beste batzuk, hori espeziatuak, eta gero mostaza, betiko mostazare... Bai, granoduna. Bai. Hori bakitzu, nik egin dara gutxi kasi nagoen, berez, horrek bolitak. Bai. Azken indie, da, landara bat, eta landara horrek lorea galtzen da honen, eta ez asiak sortzen, gero berriro reproduzitzeko, eta da, asi horrek egozitza. Bai, enkurik hartzen zuzkun, harrietako hortu batetik bihortzatxu ditzen dena, ikerrek dauko hortua eta dauko lan espezialidadetik gauza mordo bat. Dale. Eta zen zuzkun bitxo, que traigo unas semillas de mostaza, eta honekin zegin gaute zuzkun, salsa de mostaza. Esan gaben, hostia. Eta da egosi. Da egosi. Reduzitu. Bai, ez itxen duzuna uretan egosi, binagre apur batekin, botazinke gatza, botazinke azukre apurtxo bat, eta horren itxen dagoena da muzilagoa, eta ez dakit, proba duzu sekula, txia eta holan itxen duzunen hidratatu, eta atzen da moko moduko, semillek. Horren, moko hori trituratzerako eguten zona saltzari korputza. Bai, eta horren, basikamente da, semilletxo horrek egositza, binagre apur batekin, dagatza apur batekin. Egin dezuzu mostaza. Bai. Abitu. Bai. Ez da oso zaila, baleko erresa da. Eta nire uste dute, dendan batzutan erosi zinkela semillas de mostaza, eta getzagatzu Dijoneko antigua hori moduen, apur bat, brutala. Zein da Euskal Gastronomiaren totemak? Janarian, Nik horre eukidote burka pertsonal bat. Eta gainera plazaratu dagoena, oindala... 6 urte eta hondikan martxan dagoena. Nigo ninguen unibertsitatien, itzaitu zabien Euskal Sukaldaritzai buruz, eta esaten zuztien, venga, plater tipikoak, legatza saltza berdien, bakaiagoa pilpil, txangurru alaban, txipiroiak tintan, rodabaioa parrillan eta gitariko txakolina. Oin fanesko itzara. Aber, nundazen legatzak, nundazen bakaioa, nundazen txipiak eta nundazen... Ojun... Arabara, hori da. Eta orduen ja unibertsitatien ninguenia, zinintzen lantzen proiektu bat, etorkizun baten jatetxe bat zabatzen banagoen edo,
lantzeko euskal gastronomia bat, baina etzauen eukiko horrek produktu bat, bera ez. Eko ezaguna basurdak, eko ezaguna orkatzak, usuak, Kanpezu bezala. Hor egon nintzen 4 urte. Eta derrepente saldu zen proiektu bat, Arrea izenekua, edorta lamokirek izauena kanpesun. Probatu da daukat, bi aldiz probatu. Menu degustazioa edo... Degustazioa, bai. Eta, ze platara aukeratu zegoen? Izauen animalixak aukeratzea? Bai, horrekin zan, bai. Baina ez akordatzen, zete oreina, orkatza, bai, orkatza, karramarroa edo. Bai, guztet, batean batzuk eta bestean beste batzuk aurkeratu dut. Horren dauketerako karramarroa. Abitu. Horren momentu hortan ingo. Harrapatzen dutun txikitan. Bai. Nik horrega txikin nagoen lagun batekin, igual eukioten kanpesuk esperientzia politxera izen zelako. Goizeko 4:00 fangitzen, linterna batekin, kantzontzi-otan. Harrapatzea. Eta esan ilargi betia. Eta orden urten itxen die. Ikusten zan super ondo. Eta hartzen, zogitzun, goizeko 7:00 edo etxera, 50 eta sukaldatu eta hurrengo bazkaltzeko. Ze ona. Eta izen zan, hori, hiriburuko jenak ez dagoena. Europeo badia edo Amerikanuak, ez? Bai, zoin seinalekoak eta oso gutxi dauz. Amerikanuak zarotzen badaude, pila bat. Aztin agertzea, euria iten dunean ateatzen dira karreterara. Bai, Mina errekan egongo die, karo, txetan dut. Bai, da, errekazto txiki baten bizi dira, eta ateatzen dira euritan, polita da, ateatzen dira nola pintzak horretik. Itxen da esan duda, ez da moduen. Ba, eskoitzen uste dut aspaldi ez dauzela. Ez da gitxe, errekak galdu da honeko bizitza, baina muarrainetan, eskailuetan, eta ez ditxu gutopetan. Faten gare epru bat, legutixo aldera, han bertan pantanun badauzelako. Eskailua da beste, jendeak oso ondo, probatu du jendeak esaten du kristona dela, nik ez dut probatu. Ez que nik uste dut bidea bezala ja generazio baten bai, askotan idealiza dutxen duena, lehen zauzen gauzak eta horan, baina bai, guapo gongo zala berri berreskuratzea, baina hortarak uste dut gauza asko pasau bidiela eta ez dagoela gure eskutan hori, ez? Aipatu dugu hasieran Goimaiako sukaldeetan lan egin izan duela. Eta kasu, ze Goimaiako sukaldeak askotan ez dira leku oso atsegina. Nola da Goimaiako sukaldaritzako sukalde batean lan egitea? Niri guztetan jata asko. Ze, ez dakit, zugurten bajatzu mekanika, eta batemasa taller batera, egunero Berlingo batzuk arreletan, igual jatzu guztetan nahi beste, baina ekartzen botzu egunero, gaur Ferrari bat. Gaur ez dakiz, igual sartu itxuz ordu gehiago, baina jode, esaz egunero ikusten gauza batzuk, edo incluso zure gana kontsumitzen datorren jentia, ez doi menu batera, eguneko menu batera boren maskaltzen, da egun espezial batera, eta ilusin hori ikusitzen duzu. Eta ilusin hori jasotia, eta horien eskerronak jasotia, eta horren parte izatia, jode, pertsonalki da momentazo bat. Orduen egotia, eta gainera platerak izatea bai, eskotan kreatiboak, ez? Solo moa ditxea plantxan, zure meritua daukotzu eta puta madre, ez da benetan, zukaldaritza moduanetako agon bida. Baina, itxia platerek kreatiboak, zure igual egonezinak eta horrizlatzia, eta izatea probat artistikoa zentzu horretan be, zaitzen zaitzu, zu garatzen pertsonalki. Lan kreatibo bat da. Bai, izeleik, Ez, hor dago, artea da, ez zentzu batean, janarekin artea egiten da. Bai, ez da gizein entzunatzen horrekoen esan zabela, es el arte más efímero del mundo. Totala. Que luego se convierte en caca. Bai. Literalmente. Orduen, zuitzen duzu kuadro bat eta igual historia, ez? Oin Gernika ez da bila gure kartzia Euskal Herriera, ja apurtzen dabil, o ez dakize, o bueno. Aitzakiak dira. Oiz izango, ez? Baina aixa da sukaldaritza, bai dala artea, zentzu baten, baina aguro faten dan arte badala. Eta gainera egunero segetu izaela berrizten hori, ez? Batek esate zauen, guara egunero penalti bat botatzen dauen pertsona. Finaleko, ez? Jendean aurrien, eta beti zaz, egunero penalti bat jarri, eta anon aurrien, atxutar eta faieta mozu, faia bin dago. Eta hartzen mozu gorra, hombre, karo, penalti bat zan, ez? Ez da inbesterako. Eta beti hor limbo hortan, baina, bueno, ni oso posinau, eta gainera unjuztu bai elkarteetan inbioten menuekin, apura saiatu nesela izaten zintzoa bai bezeroekiko, ezin dutelako egin menu gastronomikoa eta €120, porque ez dela zeinek fitxauko nau, baina bai aldi beren zentzuna nire lan itxoko modurekiko.
Claro. Orduen ingo ditut erdibideko menu batzuk. Asko izango dira gauzak konpartitzeko, baina izango die, pues hori, platerrak produktu on batekin, pixka bat bisualak dienak, eta egiten gona zemuten zerbitzu on bat, bezeroi, baina aldi berean bebai ni izaten apur bat gustoran abianekin itzen, ez? Ez agotia garrik, albondiak itzen daia. Aipatuzu asko gustatzen zaizula lan kreatibo hori, baina egia da ere bai sukaldaritza, goi mailako sukaldaritza oso exigente dela, ez? Bentsa fama hori du, gogorra, ez? Sukaldean, suposatzen dut segun eta nun, ez? Baina bai dagoela exigentzi maila oso altu bat, eta edo nork ez dula balio hortarako, ez? Bai, nigo nazen jatetxe zaiena izango zen Perun egon nintzen Limako jatetxe baten, 3. mailan fitzen dugu prácticas internacionales universidadien. Ze jatetxe? Maido. Dala, itxan dabie sukaldaritza japonesa, sukaldaritza peruarra teknika japonesekin. Da, japonetik etorri zen emigrantiena. Eta hor bai ikusi dut benetako presinua, violentzia berbalak, fizikoak, eta eskenin zaitz jende jaten emuten. Baina gero hemen Euskal Herritzen bai indot goi mailako sukaldaritzan lana, baina beti izen hori, izar bat lortu dugun lekuak, edo izar bat daukien lekuak, ez da izen 3 izarreko leku batzuk. Violentzia esan dezu, ze zentzutan? Violentzia, espatile bat hartu eta bota. Ez igual directamente zuri, baina, danoi bota, eta pim-pam-pum, eta azkenean zuri emun, edo, pues igual, ate bat zabaldu eta horkatian emun gureta, edo... Bai, batek behin, hori izan limbo, baina batek behin nien hilabete bat, aproba jasoten, eura behi azkenean ikusten dago, esatozela Europatik, esatozela universidadetik, eura die langilatzuk da zena oso espatauta, han behintzat, eta hasieran esaten dago, zure aurkan oie. Eta behin batek ditu zuten español. Zaten, tu, España, español. Eta hori ja esan hauen. Un año. Hemen da muga. Un año. Hemen da muga, hori bai. Jarri nintzen parien, txikitu esalako. Eta zautzen, nien haze española, ni euskaldunana, no seke, pum. Modu honia, baina zerixo. Eta sukaldeko beste puntatetik esan zagan beste batek. Hostia, Basko! Bai, yo ya conozco a uno, eta zein era, Gorka Rico. El de Tolosa? Bai, joder, pero si ya estudio conmigo, eta no seke. Eta ja ordutik, ondo tratan ninuten. Bai? Baina, ordura arte nahiko violentzia. Eta gero exigentia sukaldaritza, baina zuke bai azken dako txolako kompromiso bat bezerarekiko, ez? Zu bat imazaitz jarten menu bat, oin bakean dako gana moren €100 ezintzazu emun zoze mediokrea. Zure bezeru bai. Berak solamente ez dakitzu ze esfortzu da bien itxen horre egoteko. Momentu hortan egoteko. Orduen, exigentia da zentzu hortan. Exigentia da moduen, jo beze, Taylor Swiften kontzertua. Taylor Swiftek ezin dago egun baten txarto kanta bat aktitua kurten gora. Baldin bagil milioika bat kobretan edo peio arreparat. Kontzertu mir badau, ondo inbidau. Da hilako kobretan. Orduen, sukaldaritzan bek exigentia da zentzu hortan. Inoiz planteatu zure jatetxea zabaltzea? Bai, eta uste dut, hau Katerinan alelengo pausua dela, ez? Uste dut, bai muten duztela, zentzu baten nauk izango bildura, baina respetua, ze beti gonda ideia hori hor, eta gainera ja aprobazela, ezagun etxen nabilen, uste dut, bai, foko asko badauzela hor, prest, egun baten zabaltzen botorre goteko, ez? Eta jatetxe bat zabaltzen duzun momentuen jendia datorre bai azterketa moduko bat. Itxera zuri, en plan de, ze kontzeptu ingo da, como zure azkenengo mobidea izango galitz moduen, edo holan sentitzen dut nik, ez? Zure proiektu vitala moduen. Artista, Nikola ulertzen dut, bai Arginzoniz batek, edo, bueno, asko daude, David Muñoz beste estilo bat. Aitor Arregi Elkano. Aitor Arregi, Euskal Herrian desente daude, Eneko Atxabera. Azkenen da, sukaldari horren, obra, ez? Obra, momentu hortako obra, begirada bat, diskurso bat, ez? Bai, baina, bai, eta gainera, de puta madre dau, baina nik uste dut behar gure generazioko gaztiak, badaitzela zentzuatzen hori aldatzen, ez? Ja, ez duela gure kriston proiektu batzuk sortu, kriston obra bat sortu, baizik eta igual leku bat, nun lantzen dozuna, eta zerbitzatzen dozunak, eta zure bizimoduak, aprobat sostenibliak izatea danako batera, ez? Nire gati importa, zuk izatea, ikusi, tomatea hau itxen da, ez dakize handraka, no seke, eta erokotzu lau langile barruen, ama laboro sartzen, soldatan mierda baten gaitxik, bizitza gabe. Nire ustez, eta barkamerakin, hipokrita bat, zara. Porque zabitzela sortzen hor elkarte bat, komunidade bat,
jendeekin da biena polemika handiak sukaldari, zenbait sukaldarirekin baldintzen gatik, ez? Bai lan baldintzak, bai bizi baldintzak ere askotan, ez? Askotan sukaldariek bertan lo egiten dute. Bai. Eta askotan praktiken lekuak, hartu bitxu bai, ez? Eskola moduen. Bertan lanin, bertan lo, eta badin bada tempora bat hortarako, bai, baina zure jatetxea ezin da hori eukio oinarri. Zure proposamen gastronomikoak itxeko aurrera eruteko, bider baitzuzu urtero 50 ikasle, zure jatetxea ezin da oinarri moden hori euki. Zure ikbiosuna da, oinarri bat, eta gero lekua aldimako zu jende honek erakusteko, pues de puta madre. Baina ustot hori aldatzen da bilela, dintzak gaztein artean, adibidez bakean gukitzen gabelan 18 ordu. Eta kobratzen gaben 2.000 eurotik gertu. Gehi, propinak. Pues hori bada bizitza kalitate bat edo bizitza duin bat aurrera eruteko geritzen zula asteburu danak lan, baina eski hori zukataritzaren barne dauen gauza bada. Baina bintzat ezabizitzen, eta ez gau nintzen horreiz partido zukaldien. Sartzen gintzen batzuk 8etan, dorretan gintzen 5etan, bestatzuk 3etan sartu eta 12etan urten. Baina sartzia goizeko 10etan, 5etan urten, deskantzue 2 ordu eta barrio sartu barrura, 7etatik gauka 11 arte. Hor ez dagoetzu inungo bizimoduik. Ja, gogorra da. Bueno, gogorra da, ontxartu lan inda lehen solamente, horri baino lehen hau, beste gauzatu txarra egongo, zen igual deskantzu esakotzun. Igual saltzen zan astelenetik domekara eta esakotzun egun bat bez libre. Mintzadokotzu egun bat, bi. Aldatzen da biz gauzak eta gure esku dago, gaztion esku dago aldatzea. Bueno, ostalaritzan ere oso orokorra da, etorkinak kontratatzea baldintza oso txarretan, ez? Eta bermeri gabe, ez? Aprobetxatuz ahuldade egoera bat. Bai. Hori askotan ikusten da. Bai. Ostalaritzan, solamente obratan be bai. Obran ere bai. Fruta jasoten be bai. Lehen sektorean be bai. Bai. Zindan horren, eta gitz, ondo jartzeko modua, izot regularizazio batetik, etorri bidara, baina, eta ero bakoitza dauken bai izaera. Nik enako ekiko, kanpotar bat, txartopa gauta, ezin nintzen fan hauera, tranquil. Zu baldimoko txorren gaitasuna, zu pertsona moduen, asko da esaten, ze balore daukotzun. Orduen, zu ikusi, gure zula itxia estante bat supergastronomikoa eta ukitxia, eta gitxe, 40 ikasle edo 12 etorkin txartu pauta eta hori. Zuk ingo zulo lan gabero, nik ez. Nolakoa izango da zure jatetxea? Zein da zure, seguru nago, pentsatu ezula askotan, nolakoa izan beharko luken? Pentsatu dut askotan, baina ez dut erabaki. Balizkoak dituzu. Da galdera bat, zaintzu benetan, itxedutena ez gabero, baina egunera oketena burutan, zoz ezabaldu eskero zela izango zan, ez? Eta askotan dauket kontradikzio nire burekiko. Gustako baten izatea zoze gastronomikoa, baina gustako baten beba izatea zoze ez nagoena ni lotzen zukaldari moduen nire jatetxe. Gustako baten eukitzia, imagina etorkizun baten familia baldin mauket, askatasun bat. Gustako baten beba eukitzia, jatetxe bat, dana ekonomikoki sosteniblia, baina horretarako igual gastronomikoa ezin da izen. Orduen, gustako baten izatea txikina, baina aldi berian herrixarei be zerbitzu bat emutia. Baina horretarako eukibiozu taberna bat, eukibiozu beste esparru eporata ondixaua, proterriko jaua, baina ja bi enpresa mota die, gastronomikoa eta herrikoia. Horretarako bizu langile asko, eta galdera horrei da nahi, ez da txatopetan erantzuna handiokan. Gauero itezu erantzun bat, eta gauero... Gauero infusioak lokartzen hasi, no? Eta uste dute hori, catering honekin aurrera pausu bat dala gintzat nire bidea sortzeko, ontsa sentitzen azan bildegi baten moruen, ez dakite ura gongo dan behi, baina, bueno, saltu inbio teleizter eta baino jantzitza dauket dintzat. Eta aurrera noien egin uste dute bai apur bat bezeroek eta nik ikusiko gula zindan bidea, ez? Ez dakik izango leku fisiko bat, izango zerbitzu bat fateko lekuetara, izango dien hainbat denda salmentakiko abiena, baina ez igual jatetxe moduen, baizik eta eramateko jano moduen, herrixandako ikutzeko zerbitzu bat. Ikusiko. Argi dauketena da, herrixango dutela sortu eskoitzan. Vale. Importanti izango dela herrixarakeko zerbitzu bat eukitzia, eta
bai igual ikusleio moduen edo zerbitzu direktu bat moduen, baina... Bueno, hori zabaltzen dezunean, ingo du berriz amaiketakoa, eta zuk ekarriko zu janaria. Bueno, vale. Tratu ingo du. Egin da dago? Egin da, vale. Hau grauta gatu da, Luken, kusi. Beti toketa jatana, niri tia, gabendiaz. Ez, oso ondo. Ezkerrik asko, eta sortu da. Zeuri. Ditziagatik eta... Bai, tortilla gehatu zaila zorionez. Bai, izan da Lukeneko zetut. Luken behira dago. Luken behira onda demo. Ardako patxo batekin ibalde Luken. Ezkerrik asko. Zeuri. Amaiketakoa Uluako lantaldearekin egiten dugu. Zuzendari eta aurkezle, ni neu, Oier Arantzabal. Soinu teknikan eta grabazioetan, Jon Gartzia. Bideo errealizazio eta muntaiaz, Unax Larrañaga arduratzen da. Eta ekoizpena, Maider Uriartek egiten du. Amaiketakoa Uluako entzulei esker egiten dugu. Zuri esker, arpidedun. Gogoratu, arpidetzeko, Uluaren Patreonen sartu, patreon.com/ulua, eta bertan izena eman dezakezula. Besterik ez. Aio. Guapo, entrevistia hasi eta olako, osake. Claro, hori da.